Aldeko seirak 10 gutxi, Altunak eta Rezustak Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka Gasteizko hogeta pilotalekuan jokatuko duten Andre Mari Zuria torneo nagusiko finalaren atarikoa egingo dugu. Bi bikoteek irabazi egin zituzten euren finalerdiak eta ondorioz gaur Gasteizko hogetan final handian egoteko txartela eskuratu dute. Altuna eta Rezusta irtengo dira favorito, ez behar bada oso favorito, Jon Mari Ezkurrena sekulako joko boladan baita une honetan. Aurrean ikusiko dugu ea Iker Larrazabal zer moduz dagoen. Jokin Altunak aurrekoan gaitzeko partida jokatu zuen, batez ere partidaren bigarren erditik aurrera erakustaldi handia eman zuen, egun batzuk kamutsantzean ikusi genuen, baina ea gaur zer gertatzen den. Argi dago, urdinek irabazi nahi badute, Mari Ezkurrenak atzean nabarmen dominatu beharko du. Aurrekoan ikusi genuen, Zabaletak ez zuen nabarmen dominatu eta horren ondorioz Altuna eta Rezusta orokorrean eroso aritu ziren kantxan, eta Zabaleta berriz oso deseroso. Gaur Jonek dominatu beharra dauka eta batez ere Jokin saiestu. Hori egiteko noski norbait gai baldin bada Jon Mari Ezkurrena da. Bere kolpea ez da soilik errebotean sartzea, edozein frontisaren edozein gunetan jota ere eman egiten dionek, bai frontiserdian, bai frontisa baliatuz denetan. Eta aurrean Beñat Rezusta, ez? Egia da Mastersean Larrazabalekin batera ez duela, hasiera oso ona izan, baina jada Gasteizko torneo honetan aurrekoan ikusi genuen, jada asentatua dagoela, partida oso ona jokatu zuen, eta ez zuen bat ere partida erraza badakigulako Zabaletarentzat Gasteizen jokatzea ze eskerronekoa izan ohi den beti, baina partida aurrera atera zuten, eta nola gainera, ez 22 eta 18 ez, 22 eta 8 beraz. Altuna eta Rezusta irten ziren txapelketa hasieran favorito, eta gaurko finalerako ere eurak dira favorito. Ikusiko dugu ea Jokini eta Beñati batez ere egun bat gutxiagoko atsedena izateak zenbateraino erasaten ote dien, baina Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak argi dago pilota bizi mugitu eta batez ere Jokin Altuna saiestu beharko dutela. Gauean analisia izango duzue partidaren ostean, gogoratu, Altuna eta Rezusta Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka.